etorri denboraldi berriko lehen hitzetik hortzerara. Eta hasteko kimu berriak zaintzen aditua den pertsona gonbidatu nahi izan dugu. Nor, Jakob Errekondo? Ez, bertsolaritzaren kimu berriak. Hasi gara metaforekin, esango duzun orden gonbidatua? Gaurko programan Imanol Lazkano bertsolaria elkarrizketatuko dugu. Bertso plazak utzi zituen arren, bertsoak toki garrantzitsua du Imanol Lazkanoren egunerokoan, eta besteak beste horri buruz arituko gara berarekin. Aurten ere, Euskal Herriko plazetako bertsoaldiak ekarriko dizkizuegu astero, eta gaurkoan, Gorlizko eta Andoaingo bertso jaialdietako bertsoak entzungo ditugu. Hauxe da Imanol Lazkanoren hitzetik hortzera, asteragoaz. Atxaldeon sora bila, ze gogo dakargun, aurten elizan behar omen dugu jardun. Kristautasuna naizta, ez den denon lagun, beste munduko saio bat egin dezagun. Beste munduko saio bat egin dezagun. Aurkezpen gutxi behar du Imanol Lazkanok, bertsolaria, bertsozale elkarteko lehendakari izana, eta kimu berrien lehen lerroko lekuko. Plazetako jarduna utzi zuen arren, oraindik ere aritzen da bertsotan bere buruarekin. Lehengo bertsolaritzaren, oraingoaren eta datorrenaren begirada du, eta badu zerresana Imanol Lazkanok. Imanol, bertsolari batek uste aldio inoiz bertsolari izateari? Esango nugu ez, nahi kasu mintzat ez. Bertsolaritzak bertsuekin biziatu estan bat ezin lige bertsolari egin. Eta horrek jarretu egiten du, gero ere. Zuk bertsoarekin mozkortuta bizi izan omen zara. Bai, egia da. Txiki-txikitatik. Garai hartan baserri munduan giltzen gehiena bertsolaria, baserri munduko zen gehiena, eta gure txigen gurasuk eta bertso paperak eta asko irakurtze zituen da abar da, eta entzundako bertsoak eta abar da, badirudi, unkitu niola oso gaztei, eta olexe, lortu nintzen ibertsuei. Eta plazako jarduna utzi ezkeroztik faltan sumatzen duzu? Bai, baina ez hainbeste. Nik plazan, gustora ibili nintzen, amaik aldiz, baina haure esan berretu nuzkio, plaza bat egon da lehenengo bertsua hasteko, gu handi genuen sekule duki honoko, beti izu o keska puntio bat bane joan zailo bakoitzei, eta alago nerbilo puntu horrek ematen ziren, beti hasi bertzen garaien nahi beste bat hastie, eta ez behizu jakiten berso egun baten eunik horrena ezun o txarrena ezun. Igual nerbilo puntu horrek ere bitzezin alago enbazu bat, eta bersuta juti utzini joanetiken lasai puntu bat esan zituen. Ez dakit zuek jakinaren gainean egongo zareten, baina hemen Gorlizen badugu pinudi eder bat, parke handi bat dena, eta bertan olako merendero handi bat dago, bai? Eta orain dela hilabete batzuk, Foru Aldundiaren erabakimenez, bertan zeuden parrillak edo barbakoak kendu egin zituzten. Eta Bizkaiko antzeko parkeetan ere berdina egiteko asmotan ari dira. Euren argudioa da zikinkeria pilatu egiten dela eta azken finean argudiak eta ekologikoa da. Zuek famili bereko bikide zarete, familia humil bateko bikide, eta asteburuetan eta jaiegunetan zuek aisialdirako daukazuen aukera bakarra izaten da supermerkatuan erositakoa horrelako parkeren baten edo horrelako lekuren baten sukaldatu, jan, edan eta gozatzea.
ez baitaukazue tabernaz taberna edo jatetxeetan ibiltzeko modurik. Gorlizko parrilla hauek kendu egin dituzte, eta orain zer? Ai begiradak, ai esamesak disimulu zenbat epai. Asteburutan izaten gara, erlojuak azteko gai. Baina gure euro eskas hauekin, plastikoekin ez gaude guai. Parrillak kendu nahi lituzkete ta albada gu ere bai. Baina beraien hitzetan hau da erabaki etikoa. Guri berriro atzetik joan taipurdian ostikoa. Galdera bat dut orain ordea, alden ekologikoa. Bostizarreko jatetxeetan botatzen den plastikoa. Eba ordena bio eko da, etzaiezu ezer zapuztu. Azken boladan kostalde hontan, hilabetero abuztu. Kapitalismo basati honek, horren alde du apostu. Taberna xikak betetzen dira, ta kaleak berriz ustu. Landatu orde zuaitz berdeak, hormigoia ta porlana. Azken finean hori delako herri honentzat den plana. Gu naizta joan bota gaituzte gure janata edana. Eta ondoren edonon daude hogei autokarabana. Baina hori da gero dirua ta ez da mala letxea. Hobe pobreok etxean lasai epelduz gure heltzea. Naiz eta izan metro karratuz txiki xamarra etxea. Sukaldetxoan ospa dezagun aurren urte betetzea. Sukaldean ta lagun artean ze plazera ze luxua. Baina nik ez dut etxe aldera eman nahi azken pausua. Gu berdin joango gara, hori da nere mezua. Beraiek txispa sortuagatik, guk piztuko dugu sua. Alaine Agirre idazlaren olerki bat irakurriko dizuet eta ondoren galdera bat luzatuko. Idazten dut neure burua sartu dudan kartzela honetatik eskapatzeko. Idazten dut giltzaz itxitako gelak eta komunak eta armairuak irekitzeko. Idazten dut beti zarratuta dauden leihoetan zirrikitu bat zabaltzeko. Idazten dut ziega pareta zuri hau urratzeko. Idazten dut neure burua zulatu eta barruan burmuina jaten ari zaidan zizarel hori, lodi hori, alikate batzuekin hartu eta erauzteko. Idazten dut
Ez dakit zertarako, baina idazten dut. Zuek, Aitor eta Ane, zertarako idazten, sortzen eta kantatzen duzue? Zergatik hartzen dudan nik sortzeko lana, ustez badedalako hortik zer emana, ahots bat dudalako airean doana, beraz on edo txarra eskaintzen det dana, nigan galdu ez dadin barruan dedana. Ni ere saiatzen naiz horretan beti ez. Kulturgilea diot naiz ni ogibidez. Bertxotan naiz sorkuntzan hor adierazpidez. Sortu ohi dut aritzeko sorkuntzaren bidez. Nere buruan bila eta hartatik ies, nere buruan bila eta hartatik ies. Sortzen det egiteko jaide danean jai, lanean lanerako lan gehiagoren zai, sortzen det ez delako alperrik sortu nahi, sorkuntza izan daiteke minaren sendagai, zuentzako ez dakit baina neretzat bai. Batzutan abisu bat dakar pentagramak, bertso on bihurtzeko bizitzako dramak. Batzutan zauriak ta bestetan orbanak, batzutan traumak eta maiz kontraesanak. Sarri topatzen ditut nahi ez ditudanak, sarri topatzen ditut nahi ez ditudanak. Naiz batzutan gertatu alegin amutsa, pauso batez aldaba alegintze utsa, ideia bat bilatu tira edo bultza, berdin da margo doinu edota hizkuntza, sormena da finean personaren funtsa, sormena da finean personaren funtsa. Eta zaila da hori bertxotan sartzea, neretzako sormena ez baita partxea. Baizik zalantza egin eta ausartzea, behar den guztietan gogor ausnartzea, talendik kantatua zalantzan jartzea, talendik kantatua zalantzan jartzea. Imanol, 2012an utzi zenion plazaz plazako jardunari, baina erabakia noiz hartu zenuen? Lehen esan dedan, nerbio puntxu horrek ereitezia pikin bat, eta
ikusi izan banu, herriek nire beharra hainbeste zegoela, ez duen utziko, baina zetorren da, etorri izan gazte jendiek eta zegoen bertzoli aukera ikusita, ni zertan egile horretor arrastaka, hemendik aurrea, nahi eta utzita lasai egon, eta bertzoekin gozatuko nau, beste era batea, beste entzunez eta barra, hori utzin nu, eragin. Azken mezu hau eman nahi nuke, jendeak uler dezala, enborzarrari geroagota, zailago zaio ezpala. Adinak eta nere sentzuak, agitzen didan bezala, herriko nere jarduna, aurten bukatzen dedala. 2012ko bertso egunean iragarri zenuen, urte hori izango zen nolabait despedida modukoa, herriko despedida modukoa. Nola gogoratzen duzu urte hori? Hori Donostiko kursalintzen saioa, eta han kantatu nuen bertsoa, eta urtero urteetan joan itzen leku baneuzkan, juten itzen artien, eta bizket kostaren zitzaidan, leku batzutako jendiekin da bukatu behar eta bar, baina ez, eragetek garbi neugan. Eta atzera begiratuta, bertxotan hainbeste urteetan, zure idoloekin ere edo zure jainkoekin abestutakoa zara, hori nola gogoratzen dituzu uztapiderekin eta baxarrirekin eta kantatutakoak? Bueno, haiek nik lehenbiziko azpetiko udaletxeko balkoitik esautu nituen, urtero etortze ziren, eta ni mutikoa haie emerzu jatten egoten nintzen, eta netzako jainko zin haiek, eta enuen burutik bela pasako orduan, haiekin pasabatzuk egitea ailatuko nintzela. Eta gero, zen non suertie, haiekin pasabatzuk egitea, eta behan laun izatea, hori da lujo bat. Nik askotan, esan dut, bertsolaritzari altan gehiena eman diot, baina jaso asko zeke join dut, da zor hori ordein dugu egon naiz mundu ontatik. Zatozte bi ertzekoak, Nerea eta Aitor, mesedez. Aitorrek aipatu du, lehenengo agurrean eta sorabilatik, bertatik hasi nahiko nuke gaurko saioa. Auzoko festak antolatzeko, ezintasun bat bazela ikusita, auzoko 10 gaztek osatu dute jai elkartea, aurreko jai batzordeari erreleboa hartuta. Aitor, zu bertan jaiotako gaztea zaitugu, eta argi zeneukan auzoa ezintzela jai egunik gabe utzi. Nerea, zu bere amona zaitugu. Zuk Nerea baduzu kezka dena ondo antolatuko ote duten, eta hala esan diozu Aitor Bilobari. Egiten duenak hanka sartzeko arrisko izaten du eta batzuk horren zai egoten dira. Beraz, egin gauzak ondo gazte. Festa galtzear ziren amona, ta hori ez genuen nahi. 10 kote bat osatu gera, ta buztu bukaeran jai. Egia da bai saiatzen dena, beti dela kritikagai. Hanka sartzeko arriskua du, ta eskubidea ere bai. Gure garaian ere auzoan, sarri egiten gendun jai. Ondo dakizu jendea dabil,
besten miseriaren zai, hanka sartzeko eskubidea, eduki baduzue bai, baina auzoan zer esango duten, ez dut imaginatu nahi. Izango da bai kritika eta izango da bai pikea, izango da bai mingain gaiztoei gustora eragitea. Izango da bai dena esatea eta ezerrez jakitea, baina hobea litzateke festarik ez egitea. Tan arrazoi daukazu Aitor, eta ez dakit zer esan, festarik gabe auzotar denak, ibiltzen baitirak esan. Nik ondo dakitzu etzarela, sarritan izaten mezan, baina errezatu ote duzue, egualdiona egin dezan. Bai arima ase daiteke eta ez da mua bete, desafioa ere badago gazteentza zenbat neke, baina ahoan badarabiltzu horren beste kredo merke. Bertso saioa elizan balitz sartuko altzinateke. Ura jainkoak babestuko du, ta eginda ere berdinda. Bertsolarien pekatuak naiz, nagoen aurrez jakinda. Bilo bazuta zarronagoni, eta ipintzeko ginga. Igandean zatoz bazkaritara, aldela lo eginda. Ez dakit nire izpari zer oparitu. Beneti badu, ze igual bertso bat. Baina, ostarokore jakin egin behar da, errimatzen, saioari eskatuko jot. Ez zaio zer kostatzen. Hori bai, gero aizpari esango jot, nik egin dudala. Alaia, urtebetetze opari bat prestatu beharrean zabiltza, eta asmatu ezinik zenbiltzan, otu zaizun arte pertsona horrentzako oparirik ederrena eta batez ere originalena litzakela bertso bat. Eta klaro, zure lagun bertsolari saioaren gana joan zara, urtebetetze opari horretarako bertso bat eskatzera. Zu nire lagun mina, nire konfort zona, bertsolari bikaina, baduzuna sona, eskuzabala zara beraz zatoz ona, egidazu bertso bat motza baina ona, egidazu bertso bat motza baina ona. Zorionak potxola gure pinpirina, etxeko oberena zara zu jakina, to zortz
zortziko txiki bat motza bezain fina, denentzat ibiltzen dut plantilla berdina, denentzat ibiltzen dut plantilla berdina. Marra gorririk berez, ez dut nahi igaro, baina zuain jakintxu, grazioso, pikaro. Rimatu beste zerbait, aro edo urtaro, nire amarentzat da saiatu gehiago, nere amarentzat da saiatu gehiago. Beraz amandu zula postalen etxeko, ta plantilla utzita zelako ertzeko, berri bat eginen dut, baina hemen bi zepo, 10 euro baitira rima bakoitzeko, 10 euro baitira rima bakoitzeko. Laguntasuna dago, metro baten pare, dena da diru truke, nahiko gaizki gaude, gratisatera behartzai kontu hau alare, ein zortziko txiki bat errimatu gabe, ein zortziko txiki bat errimatu gabe. Ai, errimatu gabe enaiz atrebitzen, baina tori pista bat ta ez ibili mintzen. Maite zaitut amatxo, has zaitez ipintzen, amuriza horrekin famatu egin zen, amuriza horrekin famatu egin zen. Kexatzen ari zara, arita arizu, nirekiko aserre pixka bat darizu, txapelketa duzue, oharta abisu, beraz entrenatzeko ondo datorkizu, beraz entrenatzeko ondo datorkizu. Imanol, eta zuk, zure bertsolari ibilbidean, bertsolari bezala jazteko, bertsoa lantzeko, ze baliabide erabili dituzu? Gure mogu gazola ikustetik egin zutela, eite genula, eguneroko bizitza irakurtzen ikasi. Eta horri, harreta jartzen bat emaiazu, egun bakoitza ezberdina da. Ez da egun berdinik. Hasi egoladitik, gertakizunak, eta bar, eta gasolari bat beti egon behar du begitek eta belarriak erne. Ikusten dezuna, gertatzen dana, irratiz edo nubaitetik entzun dezuna eta bar, pilatu eta artxibua bete. Egin behar dezu zure barroko artxibo hori karga. Eta bateko zailu etortzen den garaien, hor, dagozun zabor hortatik atera, galbaien basa eta aurrea. Hemen, Azpeitin, hiruko ezaguna zineten, Jose Lizaso, Jose Agirre, eta zu. Bai, suerte bat. Bizitzan hainbeste suerte izan dut eta hori beste bat. Azpeiti lehen zanetena berso sali izan oso. Eta berso mundu, Jose Lizaso oso gazteik hasi izan. Uztapide eta Lasarte eta Basagarri eta hori egin de ponte ibiltzen. Eta
Agirrek 2 urten aldi bagrezuan aregin, baina Agirre bixete atzagatu zen, bere baserriko izadera hartan da, etzun gehiagi bere burua egotzi, gazte den bolan da, gu bilok, elkarrekin topo ingen dunien, eta egin, esaten da, hola, bikote batekin maite mitzen diela eta bar da, lehenbiziko elkarrekin saio ingen dunien, nahi haren bertzokera bisket gustatu ziren, da biskatez asko, eta haren ere badirudi nahi behi, eta orduko nioño 7 urte zaharro zan, da harek eite zituen tarteka saio batzuk, da, zolei guztoko egin ez, zia batokatzen pare-pare askotan da, irikin, ongorenokek, esan ziren, lehenbiziko tabernaretan egin saio baten. Bueno, nire irikin, da, hase ginen bilok, tikitaka plazak egiten. Gero, asmatu zenuten, belaunaldi berrietara egokitzen, edo zuk esan duzu bezala momentua edo eguna irakurtzen eta garaiak ere irakurtzen, nola joan zineten gazte hoiei egokitzera edo gazte hoiek nola egokitu ziren zuen gana? Bueno, nik uste, haiek gure gana nago joku haien gana. Haiek eskolatik eta biskete bertzolaritza eskolan eagutzi zioten, guri eagutzi ez ziutena, gehiago lantzen, nola inbertzan berzo eta barda, guk bere gixara ikasiteko ginda, handa hemen entzundako berzo eginda horrekin osatu gendun da, gazte jente horrek uste geurire erakutze ziola. Elkarrekin bizi zeaten bikotea, zeate, amaitzear da, uda, oporretan ara eta ona, festarik festa, neurrizkanpo jaten eta edaten aritu zeate, eta guain komerik galtzetan ezin kabitu, goizetan ezin jeiki, etorri zeate, iraila hasi berritan bakoitza zuen lantokitik etxera eta abuztu amaieran elkarri hitzeman bezala bazoazte, kiroldegira. Amets, zuk konbentzitu zenuen Aitor ere gimnasioan izena ematera eta atera zenuten bonoa, ustez erosi zenuten arropa egokia, baina korrikako zintan jarri eta ia erori, pesa bat ezin jaso, kuloteak ere aukeran estu xamar, denak zuei begira daudela iruditzen zaizue. Irailean kirola hauzen gure plana, bonorako izena genuen emana. Orain nola hasita traba daukadana, hau ez da hau ametszuk esan zenidana. Bera zintan abituta ziplo erori, kulote hori estu aize kategori, denak guri begira ze suerte ze glori, orain mundu gehienak nahiko luke hori. Beraz ridikuloa egingo det bitan, ez da inorregongo nere inbiritan, zuri haritu gabe alperrik herritan, zinta gainean hasi behar det korrikan. Zaude lehenik joan zaite aulki horren gana, ta beso bakoitzean hartu pesabana, sentitze aldezu pixua ezin eramana, hori dauda osoan nik egin dedana. Berazu da osoan aurrera atzera, ta orain altzatozki tortazke jatzera. Joan da hartu pixua erotu altzera, nik entzeran entorren eta ez hartzera. Ai gimnasiorako biok ze irriki, honek goitikan jotzen zuen kikiriki.
orain arnasi gabe ahoa iriki, korrika egizu azkar hitz egin poliki. Ideia ona azkar mugitzearena, bani joa pasillo horretan barrena. Kiroldegi honetan sauna da onena, izerditu zintezkel geldi dena. Alperrikan atera aldugu karneta, haze satelitea eta haze kometa. Ia amarrak eta buelta, guazen biok etxera jaitsi dute eta. 85ean txapelketa antolatu zenuten eta ondotik sortu zen bertsolari elkartea. Nolako izan zen prozesu hori? Bueno, badiro diguk txapelketa geuk antolatu beharra tokatu zitzaigun garaian, Euskal Herri bakoitzien ezautze genduen jende berso zalie eta jende kultura zalie eta jende jantzila. Eta jende horri denei deitu eta horien babesakin antolatu genduen lehenbiziko txapelketa. Eta zu, lehendakari izan zinen, 18 urtez? Bai, saltza hortan sartuta genmiltzanetan edadetunetako baden izani. Beste jende ikasi jo eta gazteu eta ziren txapelketa egozea, elkarte sortu zenak eta ni binenuen. Alde batea lotxare ematen zian momentu batzutan, ni baino eskolaz da nire gehiago jantzitako jendi eta zebileran tartin. Eta gaur egun nola ikusten duzu bertsozale elkartea? Ondo jende burrukari asko do tarte hortan, hori esker, dago bizirik, bertsolaritza onda, jazten. Gero bertso eskolak beti launditu, ze horrek, elkarteik eta bar, elkarte lan asko indu eta iten ari da. Eta txapelketak ere aldatzen joan dira, lekuz aldatzen joan dira, Karmelo Baldantzena, ondoren belodromora, belodromotik bekera, beketik Nafarroa arenara. Evoluzio hori, zuk nola bizitu izan duzu? Hori elkarteek ikusi zuen garai baten Donostian, itzezen txapelketako finaldanak, eta menaldetik eta abar da. Baina Euskal Herri osoari zortzitza jola jabetu ginean, hasi ginean Bizkaialdea eta Nafarroa eta honea eta honek zabaldu egin behartik hauzte Gipuzkoarren materiala bakarrik. Eta 2005ean Andoni Egañari txapela janzteko aukera izan zenuen, nola bizitu zenuen momentu hori? Netzako egun ikeragarria izan behar zuena, nahiko larri pasan nuen. Bihotzetik operatu berri neon, 6 behipaz entzizkiaten, operazioa, 3 bat inko zietela esan da junginen, da gero nobait, nik fontaneia zotxukuna barro alde hortan da. Bertzoak antzeko idea nuen, baina enitzen gai. Baina behin antziko eta txapela Andoniri jaztiek, kriston gorakada eman ziren. Andoni gabite gehiago mezidu. 2022an Iruñean izan zen finala, eta hori ere albiste ontzat eta momentu berezitzat hartzen duzu edo kontatzen duzu. Bai. Nafarroa euskaldunok zenbat zor dion jende asko ez duzte kontrolatzari, baina zor izugarra dio euskaldunak. Eta Nafarroan finala egin behar zela jagin honien, kriston ilusio eta emozio entzian. Ostra! Zorzitza joan Nafarroa egun hori. Eta gero, egun hartan oso unkitua gozan hon da berzo egin joan gaina. Zuek biok alokairuan bizizeate, zuane Lekeitioko pixu batean, eta zu nerea Donostiako atiko batean. Gaur ane, nereak honako mezu hau bidali dizu WhatsAppez, mugikorrera. Nerea ez dakit humorez edo serio hartu,
baina Kataluniako Jose Elias enpresa buru aberatsak esaten du 75 urterekin etxe bizitzarik ez baduzu jabetzan zureak egin duela. Are gehiago, bizitza oso alokairuan eman baduzu, sekulako porrota izan dela zure bizitza. Europearrok ez omen daukagu aurrezteko gaitasunik, kontsumismo omen da gure bizilegea. Gu terrazan dirua gastatzen ari garen bitartean, txinatarrak lanean ari omen dira. Naiz eta gerri buelta, ez daukadan flako, tipoak eragin dit, hainbat negar malko, naiz da deus ez aurreztu, orain gerorako, alokairua ordaintzen dudalako franko. Neri etzait iristen terrazetarako, neri etzait iristen terrazetarako. Pasatzen zait zure berdina, 800 euro hil bat, ordoa propina. Kostaldean bizitzen zebi erregina, txalet bat geneukake ez agian bina. Lekitxonta Donostin bizi ez pagina, lekitxonta Donostin bizi ez pagina. Merkea gorik bada, baino ez askore, Guztia da garesti, erostea hobe, baina gu nola sortu ginen nahiko noble, naiz eta diskurtsotan aritu hain progre. Soldata ona dugu eta gera pobre, soldata ona dugu eta gera pobre. Pobretasuna ezin bilakatu kredo, pixka bat aratago begiratuz gero, sarri bihurtzen zaigu plazerra plazebo, eta egin beharko aski errelebo. Kantatzen ta idazten hilero, kantatzen ta idazten hilero. Hori sugeritzea nahi nuna la fede, Patrikek ez baitute nahikoa botere, merkatuak berekin badu hainbat lege, ta guk askatasuna nola dugun xede. Ezkara ezkonduko bankuakin ere, ezkara ezkonduko bankuakin ere. Asko aldatu dira
dira ezkontzeko erak, norberaren etxea nahi luke norberak, ta hilero aze gora berak, ni aztertzen ari naiz sinesmen aukerak, zerutik eror dadin erentziaren bat, zerutik eror dadin erentziaren bat. Bertso saioa, bai, nola ez naiz jungo urteroko zita da. Baina hilarregita huria, kriston saioa, ez? Ja, Xabat eta Imanol diela. Oaintxe guatu naiz ezin dutela jun, labadora jartzeko akatela. Egongo beha, venga, aio! Kultur adierazpide askotan eta kirol disiplina askotan adibideak ehundaka daude, egon izan dira nebarreba, anai, aizpa, bikoteak. Disiplina edo adierazpide horretan biak ondo arituagatik ere, beti bat itzalean bezala edo gelditzen ote den. Zuek biek badaukazue, anai eta arreba bana bertxotan ari direnak ere. Zuek zarete itzaleko anaia, neba? Gu ustez gara finak eta dotoreak, naiz eta bertxotan ez izan doktoreak, naiz eta berdinak diren gure koloreak, ene gai jartzaileak aze humoreak, esan digu direla gu baino hobeak, esan digu direla gu baino hobeak. Bai hori esan nahi ziguna benetan, erantzun asko ez da horrelakoetan, baina naiztan ni beti ibilipenetan, zuk behintzat erantzuna bota jozu bueltan, aurretik izan zinen azken txapelketan, aurretik izan zinen azken txapelketan. Eta horregatik ez dut gaur egingo kexa, beste pentsamendu bat aiburuko meza. Alde on bat daukagu, alde bat erreza, naiz txarragoak izan zuk ez izan presa. Beti eman dezakegu efekto sorpresa, beti eman dezakegu efekto sorpresa. Naiz efekto sorpresak dituen morboak, jendeak ikusteko badauzka gogoak, naiz bertxotan ezkaren igualain magoak, nortzuk dira hemen friki eta arraroak, ta nortzuk kirolari ta guapoagoak, ta nortzuk kirolari ta guapoagoak. Amak ze piropoa, besteek ze trabak, baina nik ere hori nirekin daramat. Egiten dugun hortaz konfiantza daukat, naizta hobeak izan arreba naia bat, beti izango gara Imanol ta Xabat, beti izango gara
Imanol ta Xaba. Bai, Imanol ta Xaba, hemen bagara bi, ez soilik begiratzen dauden bi garabi, ondoan dugun anai edo arrebari, aurtengo txapelketan sorpresa ugari, tabadazpada ere egon zuekadi, tabadazpada ere egon zuekadi. Irailaren 5ean jokatu zen 59. Lizardi saria Zarautzen. Zarauzko modelo aretoa bertsozalez beteta zela, Janire Arrizabalagak jantzi zuen txapela, eta Maile Agirre gelditu zen bigarren. Aurten zenduden Iñaki Zulaika, Zarauzko Etxebeltz bertso eskolaren sortzaile izan zenaren semeak, Xabier Zulaikak jantzi zion txapela Arrizabalagari. Bertsonenaren saria ere Janire Arrizabalagak irabazi zuen. Hona hemen Lizardi sariko txapeldunaren agurra. Joe, haze sorpresa, ta ze poz eztan da, jada nire sorteak joko zuen langa, aupa Maili leioan biok kamarada, batera hau lortzeak sortu dit zirrara, begiratu atzean dugun ilarara, garaipenta galeran kolektibo gara, begiratu atzean dugun ilarara, ni hementxe banago zuen errua da. Aritu alzara inoiz gaur lez txosnartean. Sarri aritu izan naiz festako partean. Naiz beste norantza batzen lehengo urtean. Hemen giro ederra ez da partean. Gorlizen lautxosnata leitzan zenbat dira. Ba leitzan murrizten da lautik eta bira. Baina lare jendea heltzen da herrira. Festa egitearen onena hori da. Bertxotan ona zara, juergan behain beste. Bertxotan ona esan, ta enaiz horren eske. Bietan aritzen naiz ni ez suta ezke, baina zueren nirekin etorri zaitezke. Imanol, zu guretzat ere izan zara eskolarteko epaile, eta askotan abesten zenuen agurretan kimu berriak badatoz. Zergatik dira garrantzitsuak kimu berriak? Kimu berrik espaldin badator, lurran emaitzak agortu egiten dira. Hori bai basoan, da bai soroan, da bai gauzien lekutan. Eta gizartien ere bai. Eta bertsolaritza bati bat. Bertsolaritzak izan duen suertie izan da, bertso eskolak eta sortzeko aukera izan zen, lehen etzana. Lehengo bertso eskolak taberna ziren, tabernatan eitezan bertsotan, taldi juntota. Emakume bertsolarik horretik etzan gara hartan, emakume taberna sartzi pekatu izan. Eta nahetzako bertso eskolak eta eman dio asko bertsolaritzari. Eta epaile aspaldi izandakoa eta gaur egun punta-puntan dabiltzanak ikusi dituzuzuk eskolartekotan. Bai. Eskolartekotan da bestela, eta nahi askotan esan edana, epaile onenake bertsoa ondo
neurtzeko gaitasunik ez du. Batzutan neurtu ezin diteken gauz bat. Batzutan izan diteke umoreko berso bat, berso izugarria, eta beste bat gai zeri joan neharaz jartzen duna, baina zer baloratu berda gehiago. Irriparrea topea eragiten duna, edo jenti neharra egiten duna, eta epaileak borondate honen egin, eta lan asko egiten aidean asko da, eta txalotu egiten dut, eta gaina txapelketa behar dira. Txapelketa berzola egiten indarra ematen ditu. Baina berez txapelketa elitzek egin behar. Indar hori emateko gaitasun espaldin balu, berzoa neurtu, zenen neurtu lezake. Eta gaur egungo bertsolari gazteak nola ikuste dituzu? Ondo, jende jantzilea eta ondo lantutako bertsoak egite joanak eta ilusio egiten dit gaztikola guztiak. Plazetara joan zalea zara? Bai. Nola, ez plazak guztita, baina bai. Gustatzen segidola zailo herri bazkari, herri afari, hola tarteka eta barda. Gozatzet, nire mundu da, eta. Imanol Lazkano, segi bertsoarekin gozatzen eta eskerrik asko zure mundua zabaltzeagatik. Zuei. Bukatu dira gure hitz saiota jardun, mila esker sora bilar, zaleta euskaldun. Baina mundua ez da pakearen lagun, nun naizua badabil, kea da ezagun. Gu hemen suertekoak, garela demagun. Azken eguzki printzak, gozatu ditzagun. Programa bukatzeko Imanol Lazkanok Nafarroarenan 2022ko txapelketa nagusiko finalari jarritako bertsoak entzungo ditugu. Gozatu! Euskaldunok oinarriz garen ez naparrak, gaur arro erakutzi ditugu paparrak. Arpegi bakoitzean diz-diz irriparrak, denok busti bai gaitu bersoen aparrak. Gure ama hizkuntzak jaio zen zehazkan, garden erakutzi du zer bertute dauzkan. Hainbeste berso bikain jaulkirik erraskan, nola ase gaituen jaso degun bazkan. Kiroldegi hau da gaur, itzen jolas leku, guretzat bihurturik tisturen debeku. Hori nola ez degun beti gure esku, horregatik gaude hain zorioneku. Naiz maiz keskatzen garen, herri txiki izanaz, bersoa azten doa, indarrez da famaz. Zer den zabaldezagun ozenki esanaz, herriaren abots da, hizkuntzaren arnaz. Bersolaria argi, ta herria adi, tartean aztezina den zenbat esaldi. Berso bat girontan sortu zen aspaldi, kimu berritzen dena gizaldiz gizaldi. Iraupena zen lengo izarren enkargu, gaur elkarte handi bat degu honen kargu. Eta bersolaritza goi mailan daukagu,
munduko herri askoren inbiri gerago.